izango zen ikusi zertetoran, 2008a urtia ziren un momentuan. Bai, o, gaztei bezala ba, oso golpe gora hartu du antolakuntza maiatik. Gutxi hori beti onda gaztei betaian antolauta beti ditu historioak. Gure garaian egitezienak. Beti ondia zikluak, gora bera mantzekoak, mamar urteko gora berako ziklo batzuk. Baina zer ikasi ja, zarroguakin, nola antolatzea, ba, formatu bat izan da eredu bat egon da beti zarrogua ibeira. Baina urte duzte eta urte guztia golpea jodula, zetorren aldaketa garai batekin batea, nola ba, bizitzak ariak ikusten bezala nola aldatu den, aldatzen antolatzea erare gaztiak aldatzen duela. Urte eta martxotik honea sistematikoki pandemia baliatu zola instituzioetatik antolatzea eredua golpe gorra eman dira beldurra sartuta. Bai multa bidez, bai segimentu bidez eta gaztea antolakuntza ez da guztiz zero baino jetxi, baina oso oso minimotan gaudu da gaztea lotura gaztiakiko. Eta hitzet, inflexio urte bat izan gala, nire kasuan ba, 20 urteetako gaztetxeko bizitza gozatu eta lan azkin duen barrila iberia induen zela, kolektibo bat zela, eta ez da egit jakin izan duen transmititzen urmo generazio batei ba, antolauta batian kolektibo eta zunek ematen indarra ba, eosein galaren arazua batek individualizatu indun arazua kolektibo barazu izan lehikela konturatzea nio. Pandemia honek ba indula individualizatu pertsona, oza, bakartu indu etxian, bere gelan, bere asko babestu dira pantalla baten hartzidan klik-klik batetik kale atatzeko beldurra sartu ba barruan. Eta beldurra sentsazio bat ikuste ez dara, baina indar hondi dakan. Beldurra barruan sartu zunean, pertsona oso kontrolea rexe izatea, eta pantalla baten hartzitean babestuta uste zindarra gazu, baina oso hola zera, behin bakarra zen. Aurra gira, beldurra ez oinordeko zideun zer datorren, ba, laro eta marko amarka da hortan jaio da gaztei, oain gaztean hoietan, eta berriz jetxi dan, tamainan jetxi dan, zer antolakuntza indarra, hau dana berriz arrankatzia, motorak asko erreko dian beldurrekin eta ba, sistema kapitalista bat dian sartuta gobernotan individualismoak indar hartu du da eta zure burua salbatzetik an, ba, ondokuei ez da begirune bat izatea ez pasagea. Bizilagunan artian elkartasuna lautxalo jozien bere unian, baina horzi aurrea oso individuala geha. Eta hori kolektibo bezala, eta ez gazte bezala, herri bezala, oso arazo larritzat jotzat. Eta hori gana berriz antolazioa. Eta getaiok berriz fama dakan herri parte hartzaile eta guzti oso ke batean gelditzean ziz zela ikusten. Eta hori arrankatzi da holako kolektibo esango dugu baten bihotka bat espaion batean arranka da handi bat lan handi esango da egoskortasun asko berko berri bat aktibo izateko berri hori.